Ona hemen landare bat. Eta ona hemen landare bat, eta listorra bere bueltan. Ai ama, gaurko protagonista botanika izango da, bai, botanika Donostiako kafeteri bat. Eta aldi berian, nola ez, gastronomia. Adi, hor gelditu, eta ni hemen gelditzen naiz, listorra nahiten. Hemen egon, guendikan listorran egiten, Nora, ongi etorri, zer moduz? Ondo, Nora da, botanika, kafeteri, taberna, jatetxetanetik handa hor, ezta? Ba, bertako arduraduna, sukaldari burua, eta danetik, ezta, Nora? Danetik tokatzen zeizu itia. Bueno, gaur ingo deuna da, landare bere lekuan utzi, eta ingo deu pasteltxo bat, morokokua. Ba, aki zure sukaldian bai, mundu guztiko platera topatzen dugula, ezta? Bueno, gaur haber, zemuzko pastela egiten dugu marroz bezekua. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Nora, garatuko izuet, pausuz nundik noa ibiliko gehan gaurko errezetakin. Bueno, inbiar deuna da, esan deun bezala, Marokoko pastel bat. Eta erabiliko deuna da, azteko tamen tofua, hartuko deu, eta sukatu ingo deu. Hemen jarriko deu papeltxo, bueno, trapuan, lehortuko deu aldeundana, eta gero inbiar deu beste osagai guztikin naztu. Armendolak, bai, tostatu ingoitugu. Gio, olibak, txikitu ingoitugu, martorria txikitu, hemen dakau komino pixkat, tomate murriztua, soja eta arrautza. Ingo deuna da, dena naztu, ondo, masatxo batin, eta masatxo hori erabiliko dugu, esan dugun bezala, pastela iteko. Gero ingo deuna da, brik ostotxo hauekin pastela prestatu. Orduan, ingo deuna da, jarriko ditugu horrelaxe, lapiko baten barruan, jarriko dugu indeun nasketa bertan, itxi ingo deu, liburu bat izango bazan bezala, eta gainetikan botako dugu limoia, estilla eta kanela. Eta gero zeingo deu, bertan buelta eman, eta lapikoan bukatuko dugu pastela. Eta hori, aberasteko, beste gauzatxo bat ingo deu. Zeingo deu, kukuluak beteko ditugu, pate batekin ingo deuna, piper gorri hauekin, pikiluakin alegia. Ingo deuna da, pikilu hauek, pixka sukaldatu, eta baratzuria ingo deu osoikan erre labian. Orduan, gero ingo deuna da, batzui osua eta pikiluak dena ondo nastuko deu, estilla botako jo eta limoiare bai alinatzeko, eta ingo deuna da, kukulu ostuak atea, sartaian golpe bat eman, eta gero bertan jarriko deu pate pixkat, feta gazta, eta botako deu itxaur batzuk. Ados? Bueno, bago esan da, inbiar dugu. Labana moitu eta mingaina bai, Nora? Bale? Bueno, oso ondo. Nik ungo naiz hau zukatzen, hauek pasatzen sartaietikan, eta zuk adibidez, ingo jasuna behitu. Hauek ingo jauna da, garbitu pepitak atea. Bale? Iriki, pepitak atea, eta ego sartaian pasako ditugu. Eta utziko ditut hemen? O hemen txebertan? Pepitak, behitu, hemen hartu, hemen, eta honea botatzen jun pepitatxuak. Eta gero txukun daudenian, zuzenian, sartaia, olio pixkatekin golpe bat emango jau, eta orduan, bakizue piperrak erreta etortzen dira, eta prestatu eta etortzen dira, baina beti golpe bat ematia sartaian, ondo etortzen zai, Bere asido ikentzeko eta xamurragoak egoteko. Hau listo, eta beste alde batetik, beste sartai bate bai, armendolentzako. Bueno, Nora, kontaru diguzu, botanika, zer dan zehazki, belarrak, landarek. Landarek, ez? Zuek landarek dia gehien bat. Bai. Vale. Eta, ze leku polita da gazun hor landarez beteta zure jardina. Oso. Botanika da Urumean, onduan, ez da? Gernika pasealekuan, hoi da? Gernika pasealekuan. Ibaia ondon. Eta kontatu zenba gauza eskaintzen dituzun bertan? Bueno, goizteko 9 irikitzen deu, eta ja gozariekin azten geha, 12 arte. Eta ze gozari potentek ematen dituzue? Potenteak, bai, denetatik. Ze topatuko dau bertan nahi bez gozartzeko? Nei kristona gustatzen ezkit, arraltzak mexikarrerara, soixoia. Zer da arraltza mexikarrerara, zehazki? Guk iten ditugu tomate eta tipula saltatzen dugu txipotle pixka batekin, gero arraltza buskatzen dugu, eta tortilla batzutan presentatzen ditugu, cilantro martorri pixkat, eta hola aliño pixkatekin, ez da? Cilantro, bai. Cilantro, horita. Bueno, bazenekin martorria euskara cilantro dala.
Ah, ez? Bez. Bai, kontuatu nahi zetzen egin Nola, martorria? Martorria deitzen da zilantroa, bai. Ba, martorriak bai nik beti... Eta badao jendia, Mexikoa jutan, ni lagun batekin junitza Mexikoa, eta arek esatizun, nei jarri dana martorri gabe, nei cilantro gabe dana. Ja, eski hasiera baten ez da... Ez gauzak iretzako, ezer gabe. Zati, nahi gustatzen zait. Hori da, hasieran iten da, Hasiera pixkat, kostatzen oharre da. oso izatea, ez da? Bai. Baina gero behin gustu hartzi josunean, Pero ja ni asko maitatzen gustatzen duzu. zait. Bueno, eta horretaz gain, ze gehiago gauza eskaintza dituzue. Tostada jarrak eta badakite bai, bizkotxo jarrak dituzue. Hori da, likuatuak, hola, gozari kompleto batzuk. Bai, likuatuak iztonak ditituzu, ez da? Listonak, bai. Ze likuatu mota dazkazu, hor berdia, bestia, hua, kontatu pixka. Berdea, arroxa, Berdiak zer darama, adibidez? Ba, orain garaian kale, Kale pixka, bai? karabelekotik ekartzen degula, kale, sagarra, apioa eta limoia. Eta limoia, bale. Eta gero arroxa, erremolatxa. Arroxak adibidez, zer darama? Erremolatxa, sagarra eta limoia ere. Eta limoia ere. Hori da. Bikai. Egia esan, freskagarri horiek kistonak dira. Eta gaina kiston vitamina pila dazkae, Kristonak, eta... bai, momentuan inadia. Momentuan inda, eta kiston... Ezke nahi asko gustatzen eskit. Egia esan, nik ere sasoi baten hasi nintzen ere pasteleian batzuk iten, eta gio... Zitzen, egin beste ateatzen da, guain ez ditu egiten, da pena ematit, Pena ematit, baino... Bai, hasiera noragon baten- jarraitzu buru belarri eta eharrak egite ditu gaina, ezta? Bai. Eta Eta adibidez- kriston pila saltza ditugu, Pila saltza Jendea zu, ezta? tortzen da, bai, likuatuak Eta hartzea. hemengo jendia animatzea asko, o kanpoko jendia gehiago, ose? Denetatik eukitzen dugu. Bai. Denetatik. Denetatik. Bai. Bazkagu gure kliente oizkuak, eta gero kanpotar asko tortzen da ere. Egia esan, botanika da leku bat, gaina proposa berta jun, lasaileon, goxatu Bai. leku bataz, Terraza. Gozari garra, terraza ehar bat, eta gainea hor itxasoko kresala iristea bertaino, erregatikan. Bueno, eta horretaz gain, hori goizian 12 arte esan dezu, ezta? 12 arte, bai. Moztutzen dugu, ze gero ordu batetan bazkarikin hasten geha, Eta bestela dana bata bestien gainen jartzea, eta kaos. hoi kudeatzeko Bai. orduan. Vale, eta egiten dezuena da, bazkaiak emateko, badakit plater berezi egititu zuela, hoi dala zuetako gauza fuerte bat, ezta? Plater Hori da. kompleto hieko, nola Ba, dituzue? hasiera baten hasi ginen eguneko platerakin, Bai, eta hoi txikia gelditu zitzaigun, eta hasi ginen ere kutsara deldiakin. kutsara del dia. Kutsara deldia. Eta iten zertan genuen- datza hoi zehazki, a ber. Ba, egunero zeon edo sopa bat, edo krema bat, edo zerbait Kutsarakin, goiarakin alegia. jateko, hoi da. Ados. Goikain. Eta gero ja, txikia geratu zitzaigun ere, eta azkenean menuarekin hasi ginen, eta orain baiten ditugu 4 plater hasirakoak eta 4 bigarren. Eta lau, eta gero postre batzuk. hori. Vale. Platera egiten dezuena, plater kompleto hori, jarretzen dezu hori egiten, ezta? Edo guain kutsara pasa desea, eta menua eta kutsara dago guain. Bai, Hori da. vale. Bueno, Osea, bai bigarrenak kompletagoak diala, ze dakazula proteina, bai vegetala edo bai animaliarena, ze ez gea jatetxe vegetariano bat, baina platerak nahiko sadia. Proteina, hidratoa, badakit bertatikan gaina jende oso famatua pasa dala, ezta? Budi alen da neon zala Woody bertan, Allen, ezta? grabatzen egon duzan, hori da. Bai. A ber, kontatu pixkat, a ber, jende, hor zinemaldia da honian da, hor jente famatu pila pasako, ezta? Zeatikan botanika... Bueno, ez pentsa horren beste. Ez? Botanika hemen famatu egin da, baina kanpotar asko ezagutzeu ere, bai, ezta? Bai. Donostira etorri eta botanikan gozai Eta- bat inbiar da bai, bai. Hori da. Ondo. Bueno, famosuna gauza txikikeri bada. Azkenian ere bai, Giarresolen omenaldi bat euki zenun, ezta? Bai, orain dela urte pare bat edo euki genuen. Ona. Eta gauza hori ere bai... Bai, edarki tosten dira, ezta? hola, bapatian deitu zeaten, eta ez duen espero... Eta... Ondo. Bueno, a ber zelan gehiago mate izkizuten, hor Venga. jarri zara buru belarri. Beitu, martorri hauek ingo deuna da, ostokalde batetikan, eta sustraiago, sustrai txortenak botaiko Bai. ditugu gero organikoa, bale? Bale, honei, bi vuelta emango eski jau, oso ondo. Bueno, eta arratzaldeta ez gea iritsi. Arratzaldeta faltzeko garaian, menua berdina izaten da eguardikua, edo zeuze desberdina topatuko dugu? Atzaletan karta berezi badakagu, ia astero aldatzen ditugu platerak, plater batzuk, beste batzuk ezin dituguna Aldatu. mugitu, hori da. Bai, bezero batzuk jungo ja hoien bila, zein dia plater horiek ezin dituzuna galdatu? Ba, adibidez, humusa, Tailandiako kurria, Eta degustazioa... Hori da, kontatu pixkat zer eta nungo janari motak dituzuen, zenbat janari mota desberdin dituzun bertan. Ba, bueno, ia eguneko menuan iten ditugu Asiako platerak edo Mexikoko platerak. Gure sukaldea munduko sukaldea da.
Claro, etxea sukalde baten zentratzen, baizik eta gure hemen Euskal Herriko ikutuak emango dituzu, baina nola enbeste bidaiatu esun leku guztitatik ekarritu zure ona. Eta adibidez, bueno, nik esken ora asko ezagutzen dut, zeatik elkarrekin ikasi gendun. Bilok ikasi genuen, ikasi ez dakit, eskola gote ginen elkarrekin, Nora? Bilok, aiala sukaldaritza eskolan elkarrekin egon ginean, eta... Horein dela urte batzuk. Bai, zenbat urte, 20 igual pasako zian? Bai? Ba, 20 bat urte. Ai, ama, eta ni uste nuna atzo pasatatzen zala eskolatikan, Ai, ama. Bueno, Nora, eta hortikan botanika iritsi arte ibilbide luzia eukiezu. Hasi zinean, badakik kirkiara juntzinala, sukaldari buru bezala. Akin 2 urte ondu nitzanan. 2 urte ontzinean bertan, ez da? Hori da, kirkiatik Tailandiara junitzan, ia urte bete. Urte bete, Tailandia. Kontatu pixka Tailandiako esperientzia, nola izan zanua? Bai, ikaragarri. Ikaragarria? Bai, oso gustora. Gaina bakarrik junitzan, gero lagun bat etorritzan bisitan, baina oso ondo pasatu nun. Bekan, zenba demora ontzinean Tailandian? Baia, ia urte bat. Ia urte bat. Eta bertan, zer da zehazki intzenuna? Zugun zinean, sukaldaritza ikastea, sukaldari bezala ibili zinean, ikastaron batitea... Ikastaroak egitea, hori da. Bai, nitun Bangkoken ikastaro bat, gero Chiang Raien, eta gero Irla batean. Andre batekin egon dunitzen bere txiringito lanean. Ona. So gustora. Zer topatu zenun bertan? Zerrek harritu zizun gehiena? Sukaldari aldetik, gastronomia aldetik. Hango zaboreak. Osea, zabore guztia zeuden plater batean, ez? Oso adiktiboak zianak. Bai, no? Eta gero materia bereziak. Materia, ze oso lehen da biziko lehen gai asko, anola kauza prekozinatuak eta olako histori gutxi ongo dira, ez da? Badaude ere, bai, baina zona ruraletan eta dazkazu kriston produktuak. Fruta bereziak, barazkiak, denetatik. Vale, eta bueno, Tailandiatik etorri zinean... Tailandiatik etorri nintzen, eta... Eskorre, erboninatu dira, Bai, urte pila. Eta zein zenun, bak? Anaiakin. Hori da, beñatekin, gaina. Elkarrekin ikasi gendula. Hori da. Oraintziak hemendik beñatek, ez da ikusiko aldigu saioa. Ez dut uste, kanpoan dabil. Kanpoan dabil? Bueno, bialduko jau linken bat edo, eta ikusteko. Vale. Beñatekin jatetxe bat irikinun Hernanin. Hernanin, bertan, zuen jaioterrian. Hori da. Eta han... urte bat edo horrela iraun genuen, eta handikan, Indiara junitzen. Ez que askorreko pilatu behar da, Indiara junitzen. Eta Indian zenba demora egon zinean? Indian gutxi. Gutxi? Gutxi, bai. Eta juntzinean oporreta, o juntzinean beñatetik izten, o zer atikan juntzinean? Beñatetik aldeiten pixkat. Zeina, txantxabala, Eta, bueno, bidaiatzea pixkat eta kurtxo pare bat egitea. Vale. Eta nola moldatzea olako herrialdetakun da kurtxo bat iteko? Ze hizkuntzetan itintuzu? Tailandian adibidez ze hizkuntza erabiltzen zen? Inglesa. Ingelesez. Bai. Eta baltzenekin ingelesa. Bueno, hortxe. A little bit, no? A little bit, ondo. Inglesa, dikzionarioa. Dikzionarioa onduan jarrita, ez da? Goratzen zea gure klasen. Nahiko ondo, Goratzen zea gure klasen nola zeuden bi japonesa. Bai, Chiharu eta Natsumi. Bai. Japonea baita junitzen. Bai, bizitazute zen ditun? Ez ditun bizitatu. Egia zan, ikaragarria zan, porque, zeatika, a ber, nik euskeranekin, eta gaztelera ezain beste, eta ia ni baino lehenu atzizian ondo itzeiten gazteleraz ni baino. Bai. Aia, ama. Ba, haiek zian artista hautak, etorri zian, etzekiten hizkuntza, hasi zian gurekin sukaldaritza ikasten aitan eskolan, eta horiek ere bai gote zian, beti, dizionarioakin, eta klase entzuten, da, hori da trebezia, nik esan nula iten dura hori. Ba hori bai, moztuko deuz, jatikan hemen sartuko deu, pika-pikain, eta elkarrekin sartuko deu. Eta hau, ikutu bat eman dioula, nola gero pateiteko osteo inbiardan, ingo deuna da, bertara atera, eta bertan utzi, postutzen, gero patia prestatzeko. Piperrak markauta, hemen ere bai indeuna da armendolak eta gero txikituko ditut berta sartzeko, eta martorriare txikituta dakau. Ingo deuna da bitartean erreportai bat ikustea juna, dos. Eta zehazki jungo gea, Oebistro ikusiko zue jatetxe vegetariano bat, eta bertan gure lankide bat egongo da dena aurkezten. Guazen ikustea.
Kaixo, Joseba eta konpainia, zelan, gaur Leioara etorri gara, Joseperekin nago, eta nire jatetxerik kutxunena ezagutuko duzue. Oe Bistro jatetxe veganoa, ea zer iruditzen zaizuen. Oe Bistro nire erreferentea da, jatetxen munduan oso berezia dalako, oso proiektu berezia dalako, eta nirekin egiten duelako bat, erabat. Alde neurrian organikoa da, ekologikoa, hemen diaten dugun guztia etxekoa da, beraz, Oe Bistroren etxeko marka Giuseppe da. Noski animalia jatorrizko osagairik ez du erabiltzen inoiz, dana veganoa da, eta beraz jakin nuenean horrelako jatetxe bat ireki behar zutela sopelaren ondoan, etorri nintzen. Eta ordutik nik esango nuke, ia Euskal Herriko jatetxe vegano guztietan egon naizela, eta Euskal Herriko jatetxe veganorik onena dala, dudabarik. Askok igual ez duzue jakingo, baina ni veganoa naiz, horregatik nago hemen. Erabakia ez nuen egun batetik bestera hartu, izan zen oso prozesu luzea, baina gutxi gora bera duela 4 urte edo hasi zen prozesu hori, ama izan nintzenean, nire mundua erabat aldatu zen, eta pixkanaka hasi nintzen haragia kentzen, arraina kentzen, gero arrautzak eta esnekiak. Eta oso prozesu naturala izan zen niretzat, ahizparen laguntza izan nuen momentu oro, bera izan zen aitzindaria nire kasuan, beragatik hartu nuen erabakia, ze ikusi nuen zer erraza zen berarentzat, eta orduan ikusi nuen posiblea zala, eta posible da, hemen nago, osasuntsu eta pozik. Oso zaila da plater bakar bat aukeratzea, ze onan atorrenean jaten dutan guztia gustatzen zait, izugarri gainera. Oraindik gogoratzen dut, oraintxe bertan kartan ez dagoen plater bat, kaponata siciliana, hori, zoramena izan zala niretzat. Baina gaztak ere oso onak egiten ditu, gainera hemen egindakoak dira gazta veganoak. Eta badauka plater bat, deitzen dena erderaz semikurado vegetal, eta gazta hori veganoa da. Giuseppek egiten du gazta hori, eta platera itzela da, ederra dago, eta gaur ikusiko duzue zelan egiten den. Bueno, hemen gaude berriro, Giusepperekin nago, eta platera egiteko osagai guztiak prest dauzkagu, eta egingo dugun lehenengo gauza izango da platera margoztea ikatz vegetalekin egindako emultsioagaz. Gaztak platerean jarri, lehenengo piper hautsarekin hemen egindako gazta veganoa, eta bestea Proventzako belar aromatikoekin egindako beste gazta vegano bat. Biak ederrak. Sukaldari veganoa ez da bat ere aspergarria, aukera anitz daudela, eta nik esango nuke orain, lehen baino gauza gehiago jaten ditudala, egia da etxean egitea agian zailagoa dela hasieran, baina behin martxa hartuta, ez da bat ere aspergarria, aberatsagoa dela, eske probatu behar duzue. Probatu behar duzue, porque flipatu dingo duzue. Urrengo pausua, piper hautsarekin egindako humusa jarriko ditugu, puntutxo batzuk jarriko ditugu. Etxean egindako sagar konpota jarriko dugu orain. Eta tipula erregosia. Eta orain kontatuko dizuet, Giusepperen ibilbidea, bera italiarra da, hain zuzen ere Napolikoa, eta ona etorri zen maitemindu egin zelako. Baina esan behar da, sukaldari izan baino lehenago, eraikuntza arloan egin zuela lan. Beraz, kriston aldaketa bere bizitzan, sukaldaritza veganoa gainera, eta bere platerak dira izugarriak. Urrengo osagaia, piper gorriarekin egindako beste emultsio bat, etxekoa. Beste emultsio bat, berakatzarekin egindako, berakatz erregosia. Kimuak ere jarriko ditugu, toke berezia emateko. Artoko urruskariak, etxean egindakoak nola ez. Kuriosoa da, baina ona etortzen diren gehienak ez dira veganoak. Denetarik jaten dute,
baina etortzen dira ona, pues, agian ahoz oso ondo funtzionatzen delako, kasu honetan izugarri ondo funtzionatzen ari da, eta gainera kanpoko jendea etortzen da. Atzerritarrak agian Bilbon daude turismo egiten, eta hartzen dute metroa, eta ona etortzen dira espreski Oebistro ezagutzeko eta hemengo etxeko janaria dastatzeko. Naiz eta veganoa ez izan izugarri ondo, jango duzu. Eta amaitzeko, oliba, olio, tanta batzuk. Bueno, hementxe daukagu gure gaurko proposamena, gazta veganoagaz eginda. Eskerrik asko, grazie mille, Pipo. Grazie a te, agoi, zuri. Eta espero dugu gustatu izatea, Joseba. Zu ez bazatoz, gu hasiko gara, probatzeko deziatzen gaudela ta. Agur! Ona, Andrea, ona, probatu berko deu, laga esun bezala eta hor ikusi deunakin, ja desiatzen gaude bertara juteko, ezta? Mila esker, eta plazerra handi bat, leko izautzia eta zuri entzutia. Bueno, ikusiko gea, eta gu hemen jarraitu behar dugu gurian. Egia esan, gauza vegetarianoak ze hona da, eta filosofia oso hona daka vegetarianoak, ezta? Gure ingurua zaindu behar eta gure animalik eta tanak, eta gue, bai, ezta? Zugin dezu makrobiotikare, bai, eta horrek zer ikusia daka? Vegetarianoakin edo... Bueno, lotuta. Baina gauza bat da makrobiotikoa, eta beste... Zu garatuko iguzu igual hobeto, ezta? Bueno, bai. Bueno, ingo deuna lana jarri, ezta? Patia iten jungo zea, hemen batzu jau dakauna da, esan de labian erre berdeula, baino erretan ekanor. Osea, egin behar dezun gauza bakarra da, iriki, mamilla barroa bota, piperra botako dituzu, esti pixka, limoi txorrota, eta dena berrinduko zu, bale? Gatza jarriko izut hemen, igual gatzan puntua bai biharko ulako. Utziko izut hemen goiara dastatzeko, eta puntuan jarri gatzan are bai. Igual orlio birgin pixkate bai, bota biharko jozu. Bueno, nik usten mingaina bat emango izu, eta horra rapatuko zutana, eta zaporek emango izkillo. Hemen lagago izu, bale? Bale. Bueno, badakit, leheno gehatu gea zure ibilbidean, eta badakit, gero etorri sinala, eta hori, gaina makrobiotika ikasten hasi sinala, ezta? Makrobiotika egin nuen... Zer da zehazki makrobiotika? Makrobiotika ez da bakarrik elikagaiarekin zer ikusia duen... Da, un estilo de vida, ez? Vale. Bizitzeko modu bat, alegia. Bai, hori da. Vale. Eta modu hortan, ze gauza sartzen dira barruan? Elikagaiak batez ere, janariak, nola ze jaten dezu, nola zaintzen zean... Eta hori da nola ondo kuidatu. Eta zehazki, zer da zehazki adibidez? Ondo zaintzeko makrobiotika ondo eramateko zein behar da? Osa, nik dieta makrobiotikoa dakat. Zer tandatza horrek? Zeitegu dieta makrobiotikoa dugu? Batez ere, produkto ekologikoak, bertakoak albaldin badia hobe. Osea, da ingurugunea ondo zaindu behar dela ere, bai? Bai. Hori da oinarria. Hori da oinarria. Eta gero ez geha sartzen hor barruan, ez da sartzen aragilak, arraiak edo... Hombre, normalian, posible ez zu aragia eta arraia jan, baina... Askok sartzen dira makrobiotikan gaixori daudenian. Orduan, gaixori zaudenian, dieta estrikto bat eraman behar dezu. Baina, ongi baldin bat zaude, posible dezu makrobiotiko jan eta aragia jan, aragion bat jan, edo... Eta hor, bueno, zure vegetarianua jatetxi eukisen, hori eta gero, ez da? Hori eta gero... Eta zergatik eukisen zu jatetxen vegetarianoa eta itxasuko fruituak ere. Arraia ere ematen genuen. Arraia, algak... Eta... Ze usten dezu, zu dieta makrobiotiko vegano batean, bai sartu berdala arraien bat edo itxaskien bat edo... Ez baldin badakazu inungo arazorik, nik proteina pixka sartuko duke. Proteina hon bat, bai. Proteina hon bat, bai. Sardina batzuk edo... Bai, garaian edo arkume hon bat. Zuk zaindua. Nik bai horrik usten detena da, bai, betu. Vegetarianua ditak eta oso garrantzitsua dira, baina bai nik usten det... Hori da, animalik zaitzeko eta animaliri kaltik eziteko, baina askotan gaur egune hainbeste kultibo handi daude eta hainbeste sulfato botatzituet, nik usten dut bain behar deula dieta kontzientziatu bat, ezta? Kontzientziatu bat, bai. Osea, igual garrantzitsu, ez dakit garrantzitsu, baina oso garrantzitsua da kontzientziatu izatea dieta, ezta? Osea, askotan, ez dakit, sardina bagatia... Bertako produktuak, ez? Bai, no? Bertakoak, da hemen beti indana eta basarritan indana eta garaian garaikua. Hori da. Bai, hori hala da, bai, azkenian,
batzutan esaten duena, bai, hau veganua da, baina helikopteruan etorri da ez dakit nondik da, enbasatu du Sudafrikatik. guandala 6 hilabete eta frigorifiko baten egon da. Orduan kontuz, ez da? Bai, hobetoz jatia. Hobetoz jati, hola, xe. Eta zuk zure jatetxe hortan, ze eskaintzen zenun zehazki, ze gauza egiten zenun? Goratzen egiten zenula korroketa bat ola kalabasana eta ez dakizola Kalabazana, laranja, eta- kistona zehola. Bai, eta zenariona beste Eta zenarioana. Bai, hor, ia dena vegetarianoa zen, eta gero hori arraia sartzen genuen, bonituan garaian bonitoa sartzen genuen, mentreska, Hoi, grosen zendun, ez da? hori zaguezen, Zaguesen. hori da. Ondo. Beste lagun batekin, eta hor 2 urte ondo nintzen. 2 urte hon zinan. Handik Mexikora, Gio Mexikora bidaiatu zenun. hori da. Zenba denbora ibili zinan Mexikon? Ba, Mexikon egon nintzen 6 urte junda etorri. Tortzen nintzen, lan aiten nun hemen, eta gero area juten nintzen. 6 abete hemen, 6an. Vale, eta han zertan ibiltze zinan? Jatetxetan Eta han- lanetan, edo ere bai zu beti ikasten da ikasten nahi, zeratzea gelditzen. Bai. Nola, liburutegi bat irki berreko zu liburu gabe. Zuk esplikazioak ematen. Bueno, kontatu ze ikastea juntzinarea Mexiko. Ban, junitzen lanea junitzen. Lanea. Bai. Eta ze topatu Denak botako ditut, o... Hoi batzuk bota eta gero beste batzuk gainetik dekoratzeko utziko ditugu. Vale. Hori da. Eta horrea, bai, bota Limoia. limoi txorrota bat, eta igual azala pixka, bai, arraiadura pixka bota Bai. jozu. Xarma emango jota. Eta Mexikon lanian ibiltzi zinean, Mexikon ze lanean jatetxetan? Jatetxe desberdinetan. Ondo nintzen Baiartan, Kariben ere ondo nintzen beste baten, mugitzen nintzen. Furgoneta bat erosi nun, eta aurreatatzea. Eta alde batetik nintzen. bestea. Hori da. Ona. Eta ze motatako jatetxetan tokatu zitzaizun egotia? Ze prestatzen zenuten? Mexikoko... Mexikoko osea, bai. janariak. Bai, bai. Ni Mexiko neon naize bai, eta liru harria da, zer nolako fruitua dazkaen, zer nolako arraina dazkaen, fruituak txundituta gelditu nintzen. Guretatik ateatzen ginean, baino bat eman, atea eta osakit, papaya o mango bat, Ni Mexikon janun bere... osea, marmelada emate zuen, Papaya zan, Hemen ikeragarri. jaten deuna antza daka, baino Baina, zaporez zaporia ez daka zer ikusikan. Hala da, eta gero platano txiki batzuk ora ere bai, eta gero prejitutako platanoak hor kalian, eta gero kaleko janariak eta Bai, ere eta bai. platano txikitxoiek, Bai, kaletan. txikitxoiek, xamurrak, buah, kistona. Gozokiak. Bai. Olioa, Olio txorrota botako jozu, bai. Hori da. Tori hemen, olioa, oso ondo. Eta hoi birrindu, eta hoi da gatza puntua jarri daztatu, eta gero gatza berdun edo ez duen behar. Vale, hau duko izut hemen dikan, hau ere bai. Eta hau, hemen txiutzikoet, igual ge horrekin balekoa ez. Honekin igual baliokut. Eta nola, adibidez, Mexikotikan gero etorri eta ja botanika etorri zan? Mexikotik, hori da, Botanika botanika... etorri zan. Eta hoi guztitatikan, ze zukaldarik txunditu zizun gehien hau, zin zintzantzan zure errezeta hola ekarri zinun esan zu, hau bai nire jatetxean egon behar du. Mexikon ikasi nun molea egiten, Andre batekin Oaxacan, eta mole hori mendakat. Hemen da gazu, eta beti egoten da zure jatetxean prest. Aldezun herrian, aldezun nian. Bai, hori da. Vale. Eta Mexikoko moleak ingeatuko bazinan, Tailandian zerrekin geldituko zinan. Kurriarekin. Kurriarekin. Eta, aber bestia nun zan, eta zaiten, Tailandia, guain Mexiko, eta bestia ontzinana... India, Japonen, no? Japonen ere ondo nintzen, Bai. han ramen kaldoekin eta... Ramen zukuak, eta gaina hori ere bai hemen ezautzen deun ramen, oan ezautzen deuna aldea, hundila dao. Bai, baina hemen ere ramen honak iten dituzte. Iten dia, no? Bai dala sopa batzuk, egun batetik bestia, 2-3 egun edo ibiltzen dia sopa hori iten, ez da? 2 egun salda egiten. 2 egun gutxinez salda egiten, ez da? Bai. Ai, ama, ona, bai, guan ekartze digu hemen mijo eta ez dakiz eta horrekin aurreatu iten deu, no? Bai. Pixka trampa iten deu, eta Trampa, momentu orain batean. trampa. Bai. Vale, eta Indiako jakitatikan, zenekin gatuko zinan Indian ontzinala? Indian- Guan etorri zeitela burura. Indian ere kriston kurriak ere dazkate. Bai, Bidaiatzen hasi minu lehenu espezia zalea zeinan? Asko ez. Asko ez. Ez, paladarra Initen da, ez da? initen da, bai. Eta guain espezia guztitatik, eskain beste dia eta ingo xuak dira, nik bai, adibidez, kominua, eta zu esan duzu kurrila, eta kiston marabila dira. Bai. Egia esan, bai. Bueno, nola zoaz horrekin? Oso osasuntxoak ere dira. Eta Baina gaina hori ikusten da, dut listo dakatela. Esaten du oso osasun garriak diela gure Tamainan lixeriketan bai, tamainan ia dena da. Dana bezala, tamaina, no? Hori da. Bizita honetan. Oantxe esan dizu gila. Hau oso osasungarria da. Eta goizta arratzalde hori jaten da, esatezu. Aia ez da hain osasungarria, ez da? Bueno, hemen.
Nora, azkarregi zoaz, ez di denbora ematen egin kudeatzeko hau, Bueno, ingo deuna da. Nin beretena nasketa hau prestatu, bota behar diot tomate konzentratua, soja eta kominua, eta arrautza. Dana nastuko deu, eta gero hasiko geha pasteltxoa prestatzen. Jarki. Hemen inbiar deuna da, nabazu kukulu horiek ostotxo batzu garbitu eta atea, gero sartaietik pasatzeko, prestatzen jun, ezin hobe. Bueno, eta hoi dena eta geho, nola hasi izan botanika? Nola hasi izan? Botanikan bitu, junitzen Argentinara bidaiatzea eta deitu intziaten. Donostin iriki bartzutela eta bueltako gelditu ginen. Eta sinitzen sukaldeko arduradun bezala. Hasiera baten lau ginen ekipuan eta... Lau ekipo guztian? Lau ekipo guztian, bai. Ni sukaldean eta 3 barran. Eta irikizuten Texaseko tipo bat, Bilboko beste tipo bat, eta bueno, tipo... Osa, zu juntzien, sukaldari buru bezala, etxean sozila ez erre. Ez, sukaldari buru. Vale. Eta 3 urtetara nik hartu non. Behaiek utzi bertzuten edo... Hori da. Eta zu nolatan dominatzen zenun, esan zenun, venga, aurrea honekin. Eta zenbat urte zuaz, ja urte datu pasadia bertan? 10 urte, 10 urte. Una. Ja kriston ekipoarekin. Zenbat zaudete, horrek talde ondila zaudete, ez da lania? Talde ondila, bai. Udaran 20 pertsona, 20-hogeita bat, eta orain neguan 16 gaude. 16, Jo, bai, ezkenian astelenetik igande irekitzen zuen. Gabe gelditzen ez. Hoi esan da. Astelenetik igande, ibiltzen zea bertan, ez da? Asteartetan izan dugu. Asteartetan itxiten zuen, eskerrak, bestela beste bost berko zenditzen, Ai, ama. Una. Bueno, eta hainbeste lan eukita, eta azkenengo 10 urtetan hau botanika kudeatzen zaudela, badakit 10 bai izan zehala, tokatu zaizu bidaiatzia, oia hor zaude kate motzian helduta, ose? Kate motzian helduta, baina horren azkeneko bidaia Lolarekin inun laburte zeuzkan, Mexiko neandu ginen. Bai? Eta orain planteatzen nahi naiz, otxaian Kolombiara jugaitezken. Eskapada txiki bat. Hori da. Ados. Baina ja furgoneta erositan gelditu talako gabe, Bueno, euskal. Ella suberotu, vale. Ai, ama. Bueno, hementxe aurreatu deu lanak, gero bueltan etorreko gea hau markatuko deuta osagaia barruan sartuko ditugu, kukulua sartaian pasata montaiak iten hasiko gea, baina bitartean jungo gea erreportai bat ikustea, ados? Baseaski jungo gea, Gorbea lore zaintza eta bertan eakutziko digue, behaien botanika. Oazen ikustea. Kaixo Joseba, Iñaki naiz eta gaude Gorbeiako zentro komertzialian eta ikusiko dugu hemen dakagun lorazaintza zentroa. Aurrekoan adunan izan du ginen eta han landare aromatikoak eta oiken gauzak esplikatu gendun eta oraingo honetan gaude Gasteizen, hau 2013an iriki gendun, eta Loli eta bien arte ematen dugun zentro bada. Punto zentriko bat bezala da, eta jendea mugitzen da bazter guztietatik. Hemen eskaintzen dugu pixka bat denetikan, lore landare mota guziak, eta lore landareak behar dituzten gauz guziak. Osea, baitugu etxe barruko landareak, baitugu temporadako landareak, kanpuan jartzeko landarek baita, frutalak izaten ditugu, gero lorontziak, lurra, landarek behar dituzten gauz guziek, dakagu hemen eskaintza. Denda ezagutu duzute eta orain erakutziko dizuet udazken negurako erabiltzen dian landareak eta bulboak. Hemen atzian dituzia, ja negu guzian loratzen dian landareak. Hor daude ziklamenak, daude pentsamentuak, daude primulak, klabelinak, alelilak, maiatza bitarte loretan egoten dian landariak. Hauek denak dia kalian jartzeko. Lorontzia handi honetan prestatuko ditugu etxe zarreran jartzeko, maitxo baten gainean, o lokesea jartzeko, eta horrekin batera nastuko ditugu tulipan batzuk. Bulboak ere orain da bere garaia jartzeko, gero hemendikan 2 hilabetera, 3 hilabetera loretan egoteko. Nola klabelinak pixka bat altugu egiten dian, hobeto ikusteko, klabelinak jarriko ditugu erdialdian. Gero inguruan hemen jarriko ditugu pentsamendu batzuk, eta buelta guzia jarriko ditugu pentsamentu zintzilikariak. Bulboak egingo duguna da tartekatu.
Klabelin hauek negu guzian loratzen dira, eta gainera, eguzki goxua dagoen orduan, usaia botatzen dute, oso klabelin polita dira. Landatzeko egin behar duguna da, tiestua pixka bat zanpaldu, soltatzeko, eta orduan lurra prestatu diogu leno, lur goxo-goxua, jarri hor, zulotxo batein, eta hor sartu. Hauek denak neguko landaria dira, eta gutxikora bera, denak ura berdintxo behar dute. Astian behin, bitan, segun ze guzki dagoen, o ze temperatura dagoen. Behintzat, hotzain behar duen garaian, ez dia guzti behar. Hemen ikusten duzute orain gu jartzen ari gehala, distantzi gutxirekin, juntu xamar daude denak, baina bueno, nahi dugu gelditzia, zentro bat, nahiko borobila eta betia. Orduan, gero landariek beraiek jungo dia hunditzen, eta jungo dia bakotxa bere tokia hartzen. Bueno, eta orain jarriko ditugu biola zintzilikariak. Hauek, segurozki Josebak ezagutuko ditugu, zagatekan pentsatzen dut berak platerak prestatzeko eta askotan erabiltzen die, bueno, lore jangarria dia, baina gehienen bat erabiltzen dia dekoratzeko. Hauek jarriko ditugu horrela, eta klaro, beste landariak nola bere tokia egiten jungo dia, hauek dakate toki gehiena, orduan kanporaka aldea, haundituko dia gehiago. Barruraka baino gehiago, haundituko dia kanporaka. Obligatuta besteak bultzata. Landari guzitan, bai zintzilikaritan, bai pentsamiento normaletan, o bai klabelinetan, gero badaude kolore desberdinak. Eta orain ja jarri behar ditugu laginda del pastel. Azkeneko bulbuak jarri behar ditugu. Tulipan bulbuak. Orduan, hauek ingo dituguna da lurrian bertan jarri, eta bultza pixka eta azpikaldea, eta listo, lurrekin tapatu. Hauek sorpresa, kolore desberdinak. Berez bulbo guzileko landatik aldu dira. Eta orain, egin behar duguna da, gauz garrantzitsuenetako bat. Dela ura ematea. Zatekan, klaro, landare guziak behin aldatuta gero, lehenengo gauza behar dutena da, ura. Toki berrian, sustraiak berriro ondo botatzeko. Pues igual, aldatu berrian, egunero pixka bat, ezetasun hori lurrak hartu bitarte. Bueno, Joseba, ikusten duzute, badaudela negurako lore landareak baitare, gure txiakeri kolori emateko, eta gomendatzen dizugu Gorbeiletikan pasatzia, eta guk esango dizugu ze landare jarri zuen etxetan. Bueno, urrengo bat arte, ondo segi. Jope, Iñaki, oidekoi gauza txukuna indekena, eta balekua eta gainea danontzako osasungarria, ze gauza ona, Ez que gehiago esan lorek ze gauza ona ematen duen, Energia, ez? Energia ematen duen, eta gehiago esan, naturan sentitzea, gehiago esan botanikane bai, arra da horko terrazan eotia hor lorez beteta, eta, Marabila bat, marabila. Bueno, mila esker, eta gu gurien jarraitu behar dugu. Hemen behar dugu nada, nik hemen arrautza irabiatu berdet, bertan naztu, eta lapikotxo hontan jarriko telaia berotzen, hasiko naiz pastetxoa prestatzen. Bale, hau berotzen jarriet, eta hemen behar duguna da, betu, sartaia handi bat ateko izute bai, eta kukuluak markatu ingoituzu. Buelta eta buelta, Pixka xamurro gelditzeko. Orduan, hoi listo dakazu. Eta mentxe utzuko ditut, betu, nahazu, behin inda daudena, geho, platertxo hau, betu, nire mena batako eta arrautza irabiatzeko, eta geho hemen jartzen joan, eta geho, txukun daudenean, hemen daga platera, geho nora aldezuia, geho ni pastela erdin jarrikoet, eta zu aldezuia kukuluk bazterrean jartzen joan, bale? Venga, hoi zure kontu, zinazu pintzatxo batzuk? Pintza batzuk? Bai. Oli joan handakat, bale, oli joan handakat, eman jazu hori, pintza bihar aldezu. Bueno, bestela, bai, ustentzako beto. Ba, pintza baino, tene hori dakat. Erki, eskuakin bestela. Tene hori txuak hemen dazkazu, eta nin bihar zetena darrautza honea gota, irabiatu eta martxan jarri. Adea, zuk zen landare mota dazkazu hor kanpuan? Kanpuan, dazkaz, denetati dazkat kaktus eta sukulontapia bat, aloeak, klabelen zelaire ere dazkat, bananeroa, landare pila dazkat. Eta hori adibidez, zuku deatzen dezuana? O esperton bat zuku deatzen dizue? Lagun batek laguntzen dizu, eta? Berak eramaten du. Hor beste arte bada, hori dan aurrera matia, ez da? Bai, kriston artea. Artea eta lana emango borreke bai, ez da? Hori ez da gelditzen asteroko lana. Asteroko lana. Eta gero gure estatzia, eta ez dakizio ze biharko duten, eta kentzea, eta karakolak, danetik, ez da? Ona. Eta adibidez, badakazu bertan landara ikan zukaldien erabiltzen desuna?
Leheno ban euskan, orain ez, karabeleko kin lan egiten dut, eta beraiek ekartzen diate landare guzti. Hemen erreportaiarrak indizkigu eta oso fundamentu ondila daka eta egia esan. Dakinak initia lan askotan, norbeak hartzeu landana eta hainbeste landarazu, eta errestu inbiar da bizita, dudik gabe. Bueno, nik hemen inbiardeten da olio pixka gota, ingoten da behitu, ikutu bat emango jotonei olioakin, manazu biberoia, botako jo pixka torrela, eta brotxa batekin pixka zabalduko eta. Danian olio egitzeko. Eta botako bat, eta ni uste bila sartuko ditutela horrean. Bat, horrela xe. Pixkati jotzeko igual? Pixka gehiago energia mongo jo, ahortxe dakazu, energiakin. Hau jarriko, aurren hau alde batetikan, eta hauen geho bestia, bestetika. Jepa, honeko berozekat, eta juningo zaiteke, Jose, bai bilia jabi. Ni jua. Itxoin pixkat, bai? Energia pixka gehiago mongo jo. Ahi da, ez da? Baina igual pixka gehiago, venga. Venga, eskau, inberda bitu bat, bi, eta iru, hogeita zenbak idazka. Nik klasika naiz, nik gasa eta... Nik eman eurra, ez da? Gasa eman eta listo, ez da? Eta listo. Bueno, eta denbora libria, hoi guain kudeatzen ikasi ezula, bati landarek eman, bestiak, denbora libreak gatzea altzaizu, nora? Gutxi. Gutxi, txikillakin. Zenbat urte dazka txikilla guain? 9 urte ingo ditu urta gehiago. Eta gero, baserrian bizigea, orduan beti dago edo desbrotatzeko, edo zerbaitin beharra. Beti zozein gabe. Baserrian beti zozein gabe galditzea, Hola da. Bai. Eta denbora gutxi. Eta orduan ez dakazu denbora, ez dakit, baki leno surfea gute zinala, joga egiten zendula, jarraitzen dezu egiten. Keba. Dena utzi da dakar. Dena utzita? Dena utzila. Bale, utzi ikastiai, eunen baten da zure zaindu berko, zea zutzako, ez da? Bai. Eta, orduan, denbora libretan zeiten dezu. Umiak ingueltaten man, da esate zura baserriak kudeatu eta holakoakin. Lasa joten naiz, edo bintza saiotzen naiz lasa joten. Ez da gutxi, lasaitasuna lortzia gauza horna da. Bai, larna sartu eta ondo moldatu horrengo nien berri olaneak guteko indartzu, ez da? Bai. Bale, oso ondo. Oie, gero, bakizuko, jara, bat emango izute bai, bakoitzai botako jozu pate pixkat, gero botako zure bai intxaurra raiatuta, eta tita, bago atxerrek itxarraka. Hemen inberten da, ni hemen dakar justu behitu. Hau txiki bat, zanpatingo jo torrela, dena hobeto gelditzeko, eta ben, zanpatuta dakaten nian, guaina, huelta emango jot, igual beste huelta bat eman berko jo, baina behitu, ja, hasi dau, bueno jartzen. Hola, pasteltxua. Eta ben, huelta eman joten nian, guain bai botako joula, kanela pixkat, limoi pixkat, eta esti pixkat. Ez dakit Marrokoko ez esango ben, Joseba erra egiten, baina hau gure eraindeu, gure eraindeu, eta gure ikutu eman dio, eta bertan geneukanakin. Bueno, esan dakoa, limoi pixka botako jo, hemen gaina erlilo nola zuri sobratu zaizuna, bestiei ez dete irikiko ere ingo, hau hemen txeutziko eta, honekin nahiko agateta. Bale, hoi listo? Bale, hau listo orduan, ez da? Bale, hoi kentuta, ja itxalita, oso ondo. Hemen, honi eman berdian pixat energia gehiago. Bale, hau orduan, hoi bain, goiala bat hartu, nahazuen urbildu, txukun jarri, bakoitzan goiala kada bat, eta gero pastela erdinan jarriko dugu. Bueno, orduan ze, denboa librea eta joga ere, ez tezu zerreiten, surfare ez tezu zerreiten. Osea, utzi dut dena. Kirola batez. Dena utzi dut, bai. Nekatxiz la amar. Bai, aldeten nian joga iten dut etxian. Bai. Baina... Eta bueltatu bihartzea egunen baten, Bueltatuko naiz, bai. Bai, zeatikan azkenian, jode, azkenian bai. Inberda. Lana, umia, baserria, eta gero norbea batzutan, astu norbea beha zaitzia, ez da? Norbaitek zaitzia aldizu, nora, norbaitek? Bai, badakat. Bai, hori ondo da. Bueno, hemen txe, estillare bota jo, limoiare bai, zoze gazigozu egiten nahi geha, eta kanela pixka botako jot. Eta intxaurrak hauek hartu behitu? Eta intxaurra horiek hartu, abeitu, emango izut hemen, plainertxua, eta botako jozu raiatuta gainetikan. Eta feta gazta laukitxo bat bai jarri, eta ja, listo. Bueno, eta nola, hemen bagoaz dena txirrik itxarraka, iaia bukatu deu. Hau, hemen utziko deu, bakau gero ogi horietako gehiago eta ingo ditugu, pasta horietako guakin, hemen utziko dugu hau, hemen bai, limoi gehiago gehiago iteko, ze hemen gehiago kamarak esatu, batekin danantzako ez dakau, lasai, guain ingo dugu bestia. Vale. Bueno, nola, eta guain ze orduan hemen bukatu, eta botanika, umian bila, osetokatzen zaizu gaur. Umian bila. Umian bila, ondo. Bueno, hemen ingo duguna da guain, hau hemen txutzi, pasteltxua, eta hoi kusketatzu batzu jarriko isio gainetikan, eta indeu gaurkua, indeu. Erki, usai hona daka. Ezin hobe, usaila daka, kanela eta estillakin beste histori bat hartu du, Bai. Ona, ondo.
Eta baserrin zera kasu, animalik asko aldazezu, baratzen da kasu, ose. Animalik batez, txakurra katua, hiltzitzaidan, katxakurra? katua bai, txakurra hiltzitzaidan horien dela gutxi, eta Eta gomaingoz batez. oraingoz batez. Ze bai. pena, ze pena. Bai, egia esan, etxeko txakurrak eta baserrikoak egia esan juten dian, pena asko emateu, bai, Kristona. bai. Hilabete bat, beharrez zendu nintzen. Bai, katxiz lamar. Bueno, animo. Hemen txedakau, gaur, nora eta biloekin ditugun kukuluak piperran patiakin, erdian marokozeko pastela, eta nora, jarraitu jendia goxatu erazten botanikan, zue bai goxatzen, eta zutzeko denbora hartu, bale? Bueno, lagunak, bihar arte. Aio. Aio.